Ni bezala geroz eta ikasle gehiago gelditzen dira ikasle pisuetan. Arrasateko eta Eskoriatzako pisu banatan egon gara, gazteen tirabirak ezagutzeko. Gehienak komodidade bila ibili ginen. Egunero jundetorri bueltan ibilearen kotxen. Askotik etortzen naiz egunero, oin pisu hartu berdet, ze junda etorri, igualdiz egin da, hotza egin da, goizin ez nau, da azkenean gertutasunetik unibertsitatetik, da komodidadiatik. Porque bestela, pagatuko zenu transportea, edo kotxe propio giko zenu, pues kotxe propioa eta eraman gastu guztiak gasolina. Egunero ibiltzeko gora eta barratik jundatorri guztu. Yo buscaba compartir, porque es muy caro. Ahora mismo estoy en la empresa más grande de España, el paro, buscaba donde había anuncios. Y solo encontré que buscaban estudiantes. Pisua partekatzean, garbiketa izaten da eztabaida gehien sortzen duen etxeko lana. Nola antolatzen dira pisua garbitzeko? Garbiketan kontuk, gaude binaka eta rotatzen. Bakegu egun bajarrita, asteazkenetan garbiketa. Eguna da metodo rotatorio bat, sai bezite duguna lau beran ez, pues lau tarea egiten ditugu aste bateako. Sukaldea bi aldiz garbitzen dugu, bainoa behin, eta bestea enkargatzen da zaborraz. Bai plastikoa, bai kartoia eta bai zaborraz. Vale, hoy da teoría. Ahora la práctica. Es que últimamente no hemos andado muy finos por la tabla. Hemos cambiado hace mucho. Komuna garbitzen ikuste hemen ikasi deula, sukalde bat, etxe baten garbiketa dena hemen ikasi deu. Ikasle gehienek fakultatetik gertu egotea baino, nahiago izaten dute hirigunean bizi. Zergatik ote da? Ez dakit, igual lau baino handixoa lako eta bizi gehiago daulako. Hemen ikuste juerga bat ikiteuela. Astebukaeretan mantala kendu eta etxera bueltatzen dira berriz ere gurasoen ondora. Gauza bat falta godetzei, jana eta hola, eta dena indaukitzea. Baina gustu hartzen duzu familie lagunak eta ikustea. Baina astelenen etortzean ene bai da en plan, basta. Yo soy marroquí. Mohamed oso buruk ez zaio etxea. Gu beti esateu familia bat ez dela gara, txikikerikin gure mobidak eukita baino. Joan aurretik, Ibaiek sekretu bat kontatu digu. Gure bisitagatik pisua garbitzen ibili dira. Amaren herrietaren beldur izangote dira ohea egin gabe utzi dutelako? Diferentzia da, kuartu hau beti dala utzi goela, hola. Juan ikusi zuen kuartua gaur da, hola. Normal ez da, hola.